Gure garaian emakumezkoa lan merkatuan agertzeak ohiko egitura berritu beharra ekarri du. Emakumezkoak betidanik egin du lan. Ikusi besterik ez da egin behar, nagusikin gizarte nekazarietan, emakumezkoak gizonezkoen ondoan parte hartzen duela ekoizpen prozesuan. Iraultza industrialak ez zion inolako muzinik egin emakumezkoen parte hartzeari lan merkatuan. Ez hori bakarrik, garai hartan emakumezkoak bai ehundegietan, bai meategietan, bai bestelakoetan aritzen ziren. Gero, burgesia agertzeaz bat, gizonezkoek goi mailako klaseen rola kopiatu nahian, emakumezkoak etxeko lanetan jarri zituzten. Joera honek, ekoizpen ahalmena izugarri murriztu zuen. 19. mendearen bukaera aldera berriz, burgesia ertain eta txikiak emakumezkoak etxetik kanpoko lanetan aritzea onartu zuen. Hori bai, bakarrik emakumezko ezkongabeak eta alargunak onartzen zituzten. Lehen Mundu Gerrak gizonezko mordoa eraman zuen frentera eta emakumezkoen esku geratu ziren hiru sektoreetako, nekazaritzako, industriako eta zerbitzuetako lanpostu mordoa. Gerra amaitu eta gero, emakumezko mordoa geratu zen lantegietan, eta bake garaian lanean ziharduten emakumezkoen kopurua nabarmen handitu zen. Depresio handiak kontrako bidea behartu zuen, eta emakumezko askok bere lanpostua galdu zuen, baina Bigarren Mundu Gerraren ondoren, emakumezkoa lanean hasi zen eta horrek ez zuen bueltarik izango. Ikus ezazue taula honetan, Amerikako Estatu Batuetako biztanleria aktiboan izan den emakumearen parte hartzearen bilakaera. Amerikako Estatu Batuetako gertakaria eta gertakariaren bilakaera berdin-berdin aplikadakieke mendebaldeko lurralde industrializatuei. Ekialdeko lurraldeetako estatistikarik ez badaukagu ere, jakin badakigu bertako ekoizpen prozesuetan emakumeak parte hartzen duela. Eta baliteke parte hartze horren batez bestekoa, mendebaldeko lurraldeetakoa baino handiagoa izatea. Emakumezko langilearen gainean hainbat zehaztasun azpimarratuko ditugu jarraian. Haurdunaldi garaia arte lan egiten duten emakumeen batez bestekoa oso altua da. Gero ama izatean ordea emakume askok lana uzten du. Emakumeak ez dira berdin banatzen lanbideetan. Lanbide batzuetan langileak ia denak emakumezkoak dira. Beste batzuetan ordea, emakumezko gutxi aritzen da. Frantzian, 1978an esaterako, zerbitzuetan zihardutenen 180 emakumeak ziren. Bulegari eta dendarien 160. Nekazarien 137. Industria eta merkataritzako patroien 135. Industria eta merkataritzako langileen 120. Profesio liberalen 119. Eta bestelako kategorietan, artista, polizia edo soldadu aritzen zirenen 120. Seme-alaben haurtzaroa igaro ondoren, emakume asko lanera itzultzen da. Lurralde askotan, emakumezkoek gizonezkoen lan berdina eginagatik ere soldata txikiagoa jasotzen dute. Ikusi dugu, nazioaren produktua faktore ekonomikoen artean banatzen dela.
Ordainketa handiagoari, alegia, eskari eskaintza legeek ezarritakoari, ekoiztutakoaren zati handiagoa dagokiola ere ikusi dugu. Honek guztiak, ez du esan nahi lan egiten ez duenak ez du laiatekorik merezi. Hain zuzen ere, hori saiesteko sortu da langabezi saria. Eta bizitzeko behar den gutxienekoa oinarritzat hartuta, soldatek gutxieneko hori baino handiagoa izan behar dutela erabaki da. Horri, lanbide arteko gutxieneko soldata deritzo. Bukatzeko esan, estatu arduratzen dela zergen eta prestazioen sistemak erabiliz, soldaten arteko aldea ahalik eta gehien murrizteaz. Adiskideak, hauxe izan da dena gaurkoz. Entzundakoaren eta ikusitakoaren gainean, hausnarketa egin dezazuen proposatu nahi dizuegu. Horrela bada, eta besterik gabe, agur eta hurrengo arte. Agur.